Bueno, hau da igoera goitik ikusita. Eta guain. Hemen dio jarraitzen deu. Eta hor da Wicker. Eta hartuko deu guain. Hortik eta atzea. Zatik hor ikusten dan gauza beltzoi. Hoi da Pitzauran sarrera. Ostibili. Bai. Soka badao pixka nahuntzeko, baina tira. Eta hortik atako gea Pitzauran barrun daun bilgunea. Sarrera hau bestekin konparatuta, normalekin donekin konparatuta arrexagoa da. Baina bueno, bere goza hauke politxe.